Ongietorri Arrosabiako kampuseko unibertsitateko liburutegira, Nafarroako Unibertsitate Publikoko ardatz nagusian dagoen eraikin emblematiko bat. Liburutegia 4 solairutan dago banatuta, eta 400.000 liburuki, 17.000 aldizkari eta 100 datu base eskaintzen ditu sarbide irekian. Joleko erakusmai nagusiak informazio orokorra ematen die erabiltzaileei, baita etxerako mailegu zerbitzua ere. Jolean katalogoak unibertsitateko bildumen berri ere ematen digu, eta arekin batera, taldelanerako aretoen autoerreserba ere erabilgarri dago. Handik metro gutxira, unibertsia aretoa dago, eta bertan 45 ordenagailu ikasleentzat. Joletik ikasketa aretora sartzen da, eta bertan 800 irakurle postu daude. Han daude irakasgaietarako gomendatutako liburuak, baita liburu elektronikoi buruzko informazioa ere QR kodeen bidez eskuragarri. Solairu berean, liburutegi arteko mailegu zerbitzuak, gure bildumetan erabilgarri ez dauden liburu eta artikuluak eskaintzen dizkio erabiltzaileari, eta bibliografia informazioaren zerbitzua, irakaskuntza eta ikerketan laguntzeko ezinbestekoa. Lehen eta bigarren solairuek antzeko antolaketa dute, eta ikerketa bildumak dituzte. Lehen solairuan, aldizkari zientifiko inprimakiak eta giza zientzietako bildumak ditugu. Bigarren solairuan, gizarte zientzien eta zientzia eta teknologiaren bildumak daude. Paperezko bilduma hauek, erabiltzaileentzat edozein lekutatik eskuragarri dauden bilduma elektronikoekin osatzen dira. Bi solairuek, kontsulta eta azterketa lekuak, ordenagailuak, talde lanerako aretoak, ikerketa gabineteak eta atxeden lekuak dituzte. Horretaz gain, informazio guneetan, liburuzainek aholkularitza profesionala ematen diete laguntza behar duten erabiltzaileei. Sotoko solairuan aintzinako funtsaren bilduma dago, eta bilduma horrek interes bereziko lanak ditu historiaren, artearen eta ondarearen ikuspegitik duten balioagatik. Liburutegiaren webean, eguneko 24 orduetan eta asteko 7 egunetan erabilgarri dauden zerbitzuak dituzue. Horien artean aipatzekoa da Sirius, unibertsitatearen baliabideetara sartzeko bilaketa kaxa. Halaber, webean daude klik bakarra eginda, bibliografia gomendatuak, gradu eta master amaierako lanak, eta nire liburutegia gune pertsonala. Gogoan izan, liburutegia zuen unibertsitateko ibilbidean laguntzeko dagoela.